segunean, azoka izan da eta nire ustez produktu estrella talua. Talua oso ondo joaten den kontua da, ez. Eta gero gainera, lortu genuen olako makina bat itxia talo matxina ditzetzau guk, talo makina, euskeraz. Eta orduan nindugu pizkat mekanizau sistema hori, orduan taluak atabatzen dugu, super azkar, eskuz itxia, baino desente gizu. Orduan, egun baten esan lehikegu, dala oso egun intensua, baina atabatzen dugula diru desente, eta orduan aukera hori ikusi genuen eta aprobetxo genuen. Kontutan eukila duzu, oraingo ur bat eta orain dela 10 urteko ur batek antz gutxi deke, hasi gara asko, gastuak hasi jakuz asko. Dana pizkata handitzen joan da eta txosna be, igual izango zen hasieran 1000 eta oin jada nahiko parafernalia botoloa da. Azkenean jende asko dago involukrauta hor, igual 50 pertsona danera egongo gara. Gure aurrekontuaren izango da igual 10%. Azkenian ematen dago ezetz, baina ez bagendu eukiko txosna zail diruan kontuak borobiltzea. Beti bia dugu txosna. Urte batzutan ematen dago eixa, beste batzutan gutxi hau, segun atara dan, ze fetxatan tokatzen dan, horrek asko itzen dago. Baina guretako oso garrantzitsua da. Ezeko 10etan hasten garaz eta esan nahi leike 12 arte edo, ematen zula aukera irten da postuak ikusi, eta ez dakiz ez? Baina gero, 12etik 3 territara, a full esaten dena. Ez gaitzko ematen denborarik nik ez dut ikusten. Txosnatik ez nezataratzen ezetarako. Ordu bete baino gehiago ez dugu inoizin. Eta, ze esango txet, dekebela aukeri ere bai trago bat hartzekoan bertan, itxaroteko, itxaron aldi zeitzen den bitxartian, eta gero, saiatzen gara turnoak eroskin bezala, zenbaki sartzen dozu, ikusten dozu, ordan, ez ara zertan egon behar bez hor ordu betian zain, ematen dugu aukera, nizeak aldameneko tabernan joan trago bat hartu da bueltatzeko. Zapatuan taluak eta ez dut zinbidar, Karrik domekan, zapatuan izango jaz bokatak, pintxoak eta holan, baina, aber sortia dakaun eta joan zen urteko langa berdindu edo gainditzen dugu, joan zen urtean zapatua tokau zen, eta oso egun potolo izan zen. Klub moduan dakau nazional mailan talde bat, dala hau jendeak ez daki, baina da izugarrizko mugarri bat, porque Gipuzkoan ez da egon inoiz talderik, eta Euskal Herrian egon dira 4 gurekin, oso zaila da, ez? Eta hori da gure esateko buke insignia esaten dana, eta horrek zailtasunak dazka hori biliko da, mantentzea da helburua, eta gainontzekuek, neskak seniorrak aurten ekipo potentea dake, eta hor goian ari dira Euskal Herriko ligan, eta gainontzeko kategoria juvenil, kadete neskak, infantiak, da trebatzen joatia eta disfrutatzea waterpoloakien. Talde batzuk hobeto joango dira, beste batzuk txartua hori bebei belaunaldi zen kontua da, ez? Igual urte baten dakasuz ekipo osoana dakazu horrengoan ez dakazu hainona kirol mailan, ez? Baina, helburua da joan daitezen trebatzen eta horietako batzuk goiko taldietara iristia eta bidian divertitzea. Horrekin konforme gauz.